Kaixo, ni Aitor naiz eta DBH bateko historiaren laburpena egingo dizuet. Bertan, historia aurre eta lehen zibilizazio handiak ikusiko ditugu. Geografia apur batez aparte. Hemen daukazu aurkibidea. Eta hemen kontzeptu nagusia. Alde batetik, geografia espazioarekin zerikusia daukan zientzia bat da. Azkenan gure lur planeta besteak beste. Eta bertan dagoen orografia, itsasoa, kontinenteak, klima, paisaiak eta bar ikertzen ditu. Eta bestetik, historia denborarekin zerikusia daukan zientzia bat da. Hain zuzen ere, gizateriaren iragana, edo gizakiak iraganan egindako ekintzak, edo gertatu zaiona, ikertzen duen zientzia. Orduan, nolabait geografia eszenatoki antzeko bat izango litzateke, eta eszenatoki horretan iraganean pertsonek gizakiak egin duguna, ikertzen du historia. Orduan, gogoratu geografian DBH baten, apur bat ematen dela, erliebea, mendiak, tokiak, sakoneak eta bar. Eta baita ere, ur azpian dagoen erliebea eta horretaz gain, ozeanoa, kontinenteak eta bar. Ondoren, klima ere ikasten da, paisaia, fauna eta hori guzti. Eta horrek zerikusi handia dauka historiarekin. Izan ere, historia beti gertatzen da nonbait. Oda, ez da kasualidadea, Egipton desertua eta Nilo izan da, erabateko zibilizazioa sortu izan da, eta Grezian, lurralde malkartsu batean, Mediterraneo hartzean, beste bat, ez. Aurrera egingo dugu, eta hemen, Big Bangetik evoluziora zer gertatu den oso laburki esanduko dizu. Kontua da, zientziak dioela, Big Bang bat egon omen zela eta bilioika urteren buruan, gaur egun ezagutzen ditugun, izar, planeta eta beste elementu guztiak sortu zirela. Lur planeta deritzogun planeta txiki horretan, momentu jakin batean, bizitza sortu zen. Hasieran zelula bat zena, ondoren, gaur egun ikus ditzakegun edozein, animali landare, onjo eta bar, bihurtu ziren evoluzioaren teoriaren arabera. Darwinek esaten zuena da, hautespen naturala medio, espeziak aldatzen direla. Individuo baten ezaugarriak egokiagoak badira, ziurrenik bere kume edo seme alabei pasatuko dizkiela, eta hauek aukera gehiago dituztenez. Bizirauteko, ziurrenik denbora luzean, hobekuntza horiek mantenduko dira. Horan hori ikusten dugu, nola baiteko txinpantze bat eta gero gizakiaz. Kontua da gizakia ez datorrela tximino, edo, hobeto esan primateetatik, baizik eta gure arbaso bat eta gaur eguneko primateek arbaso bera zutela. Horan kontua da gizakia ere evoluzionatu zen eta bukera homo sapiens bezala heldu gara gaur egunera. Hain zuzen ere, historia aurrean ematen da evoluzioaren zati hori, zati bat, eta historia aurrea izan zen historiako aro luzeena, egun 4 milioi urtetik, kristaurreko 3.000. Orduan hor hasi zen lehen hominidoak hartu zirenean, eta amaitu zen idazkera hasten. Ondoren aintzinaroa dator, idazkera asmatzen hasi zen, eta hor daude Mesopotamia, Egipto, Grezia eta Roma, eta amaitu zen Erromatar imperioa erortzen. Tartean, oso garai garrantzitsua dago, 0 urtea izan ere Jesus jaio eta gure kulturan Kristo osteko eta Kristo aurreko markatzen dugu momentu horretatik aurrera eta etxera. Orduan, bi data garrantzitsua nahi dira. Kristo aurreko 3.000 ingurua idazkera hasi zelako eta horrek desberdintzen du historia aurrera. Eta hortik aurrera datorren historia. Eta bestalde Jesusen jaiotza. Horrek markatzen du zer den Kristo aurreko eta zer den Kristo ondoren. Horretaz gain, Kristo osteko 926an Erroma erortzean, aintzinaroa bezala ezagutzen dugun aro hori amaitu eta erdiaroa hasten da. DBH ikusten da. Erdiaroa doa Erromatar imperioa jauzi eta kolonek Amerikat aurkitu arte. Hor topatuko ditugu, besteak beste, vikingoak, islamaren jaiotza, gazteluak, saldunak, monjeak, gazteluak eta hori guztiak. Eta ondoren, Kristobal Kolonek Amerika ustez aurkitu, nahi gabe aurkitu ondoren, aro modernoa hasten da,
eta iraultza frantsesea arte doan aro honetan, aurrekoa digehituko zaio munduaren esplorazioa, kainoiak, monarkia absolutuak eta azkenik, iraultza frantsesek euren erregeari burua moztu ondoren, apur bat aro garaikide hasten da, eta gaur eguneko mundua jaio. Hemen mapa honetan, zibilizazio guztiak ikus daitezke, baina zehatzago ikusiko dugu hemen. Orduan ikusten duzuen bezala, geografia importantea da kokatzeko, ez? Orduan hor ikusten dugu hasiera batean Egipto eta Sumeria, da Mesopotamiako zibilizazio bat garatu zirela. Kristo aurreko, ia sortzen dari eta jartzen dugu. Eta gero beranduago Grezia, kasu honetan Mediterraneo itsas inguruan, hor jarraitzen du egoten Imperio Neo-Babiloniarra da Mesopotamiakoa eta 26. dinastia da Egipto, eta momentu egin batean Erroma iritxo batean sortzen da, eta Erroma gero hasiko da handitzen, eta hori urtuko da hor ikusten duzuen imperio erraldoia. Eurasiari begiratzen badiogu, txinatarrak jan horiek hor daude baita ere, India badago beste zibilizazio bat, gaur eguneko Irango zona ere beti egon dira zibilizazio ezberdinak, baina Roma izango da guztietan garrantzitsuena ziurrenik, ez. Denbora lerroa ikusi dugu, hainbat aro daude, historia aurrea da argi eta garbi luzeena, eta gero datoz, antzinaroa, erdiaroa eta aro modernoa, eta azkenik aro garaiki. Eta gaur egun ikusteko dago, aro garaikidean gauden, edo da beste aro berri batean gauden, baina hori etorkizunan erabakiko dute, ze hau bete egiten da aurretik atzera. Historia aurrera bagoaz, badaude ere aro ezberdinak. Hasieran paleolitoa da harriaren aroa dago, eta oso asmatu zen, eizatzen ibiltzen ziren, kokasuretan bizitzen neguan, baina momentu jakin batean, historiako ziurrenik iraultzarik garrantzitsuena eman zen neolitoa. Neolitoan asmatu zituzten abeltzaintza eta nekazaritza, eta horrek suposatu zuen, jada ez zirela egon behar nomada bezala, ehiztari fruitu biltzaile bezala janariaren atzetik. Eurek sortu zezaketen, euren janaria horregaitik, lehen herrizkak sortu ziren eta sedentario bihurtu zen gizakia. Honek guztia aldatu zuen. Eta ondoren metalaroa agertu zen, eta kasu honetan aldaketa graduala izan zen. Ezen izan hain garrantzitsua, besterik gabe harrizko tresnak, kobre, brontze edo urdinezkoak egin zituzten, eta horiek erabilgarriak dira. Ondoren, idazkera asmatu zenean, Mesopotamian eta Egipton betere, historia horra amaitu eta historia hasi zen. Eta hori asmakizun itxela izan zen, hemendik aurrera, posible zen jakintza akumulatzea, ez? Eta horregaitik, artea, literatura, zientzia, asko garatu ziren. Zibilizazio erraldoiak ere garatu ziren, hiriak eta bar, zeria da posible zen hori guztiak kudeatzea. Hain zuzen ere, lau zibilizazio nagusiak, bentsat Europarrentzat edo, izango lirateke, alde batetik Mesopotamia eta Egipto, Tigris eta Eufrates ibaien inguruan sortutakoa lehena, Niloren inguruan sortutakoa bigarrena, eta beranduago sortzen den Grezia. Gu, Europar bezala, batez ere, Grezia eta Erromaren ondorengo gara. Hauek izango lirateke, bira Hitite, bira Mamak edo horrako zerbait, ez? Orduan, iraultza frantsesak eta Greko erromatan mundu honek eman dio forma gure pentsatzeko eta bizitzeko erari. Orduan, Grekoek, izugarrizko miraria egin zuten, era razionalean hasi zirelako munduari begira. Jada, nolabait, mito eta jainkoen bidez gauzak azaltzeari utzi, edo hori pentsa komplementatu zuten arrazoiarekin. Gai ziren, alegintzeko azaltzen era arrazional batean, arrazoiak emanez, mundua. Ulertu zuten mundua ulertu daitekeela arrazoiaren bidez. Eta hori izugarrizko aldaketa da. Filosofia asmatu zuten, zientzian ere lehen pausoak eman zituzten, eta beste artean izugarrizko aurrerakuntzak egin zituzten, antropozentrismoa erabiliz, da gizakia jartzen zentroan, joko olimpikoak ere asmatu zituzten, eta hor ikusten zuen Alejandro Magno hau guztia bere imperio erraldoian edatu zuen, Egiptora, Mesopotamiara eta Erromatarrak Greziaren testigu hartu zuten, hau da, Grezia konkistatzean kopiatzaile onak zirenez, Greziarrek zeukaten onena eureganatu zuten eta haiek erabili zuten. Orduan, Greziare estatuak hori ikusten duzuen Octavian estatu bezala, bazkena zer dira. Greziarrek egiten zuten antzeko zerbait. Eta gauza bera jainkoekin,
nola neurri handi batean filosofiaekin eta beste kontu asko. Ikusten duzu, Otxemea, Romulo eta Remoren mitoak azaltzen du Erromaren jaiotza, hasieran monarkia bat izan zen, ondoren azken erregea Tarquinio bota, 7. eta senatua, hau da, senatua ezarri den, hau da, senatariak agintzen zuten, da beraz, errepublika bat sortu zen. Azkenik, Octaviok emperadore bihurtzea erabaki zuen, hau da, botere guztia berak hartzea, eta orduan, senatua bere azpian geratu zen, eta imperio hasi zen. Pertsona bakar batek agintzen zuen lurralde erraldoi horretan. Hor ikusten duzuen, non dagoen bakoitza, eta nola dena sartu zen Erromatar imperioaren barruan. Izan ere hor ikusten zuen, Mesopotamia kenduta, Egipto eta Grezia, Erromaren menpe jarri ziren, ez? Hala ere, Erroma 3. mendean krisian sartzen da, bitan banatzen da, hobeto kudeatzeko lurralde, orduan bi enperadore egongo dira, baina azkenean iparraldetik datozen herri germaniarrak sartu egingo dira, goian ikusten duzuen mapan bezala, eta kristosteko 476an Germaniar hauetako batek, Odoakrok, azken enperadoreari koroa kendu eta Konstantinoplara, ekialdeko Erromatar imperiora bidaliko du. Orduan, 476an, kristosteko 476an, mendebaldeko Erromatar imperioa erortzen da. Eta momentu horretan, amaitzen da Aintzinaroa eta hasten da Erdiaroa. Hain zuzen ere, DBH-bin ikusten den aroa. Eta hor jarri dizuet, gurutzea, izan ere, nolabait, mendebaldeko Erromatar imperioa erori ondoren, Elizak eta Aita Santuak hartzen dute bere testigua eta horiek izango dira, nolabait, figura nagusiak zonalde horretan. Izan ere, erreinu ezberdinak egongo dira, eta erreinu bakoitzan pertsona batek aginduko du, baina zonalde guzti horren gainetik egongo da Eliza eta Aita Santua. Eta berak markatuko du, apur bat, nola bizi, eta zer egin. Eta azkenean, nola biziko dira Erdiara, zerura begira. Ez orain arte moduan, Aintzinaroan, zeinetan Grezian eta Roman, gizakia izan da garrantzitsuena, eta gizakiaren neurrira dagoen egin da bai artea eta bai mundua. Eurek pentsatzen zuten gizakiaren inguruan, bizi ziren euren neurriaren inguruan, baina orain Erdiaroan dena izango da zeruari begiratzea, beti pentsatzea hilosteko bizitzan, eta monjek, apaizek eta bar, hartuko dute garrantzi izugarri. Hau izan da dena, hemen dago bibliografia eta hemen amaiera. Besterik gabe, ondo izan, eta beste bat arte.